Euskarazko Wikipedia sustatzeko xedez, aurten ere Azkue Fundazioak Iñaki Ugartebururen omenezko sariak banatu ditu. Jakintza librea bultzatzea da Azkue Fundazioaren helburuetako bat. Hau da, euskarazko edukiak, bideoak, irudiak, ikasmateriala, datu historiko eta zientifikoak, libreki banatzea guztien eskura egon daitezen. Horrela badan, gaur egun euskarazko 104.000 artikulu daude erabilgarri, baina askoz gehiago egotea da helburua. Bai, bai, duda barik. Zeregina handia da euskarazko irakaskuntzari begira. Denetik behar dugu. Behar dugu kontrolaturiko eta aurrez planifikaturiko lana, baina behar da baita modu librean, erabiltzaileek eurek eta benetan gai bakoitzen dakiten adituek eurek euren kabuz egiten dituzten materialak ere. Baina uste dut, suspertu behar dela jendearen artean Ugarteburuk zuaren espiritua, jakintza izatea, abilia izatea eta gainera elkartasunez edo partekartze horien eskuzabaltasuna horregaitik jende guztiari bere jakintza arloa edo bere jakintzatasunak zabaltzea munduan. Tanok zehozer dakigu zehozari buruz, eta guztiei partekatzen badugu, danok irabazten dugu. Horrela bada, horten ere, euskarazko artikuluak argitaratzeko gonbidea luzatu du Azkue Fundazioak eta erantzuna bikaina izan ondoren, lan hoberenak saritu dituzte. Oso ondo balartuko nuke, zeren ikusi behar dugu, unibertsitateko ikasleak euskaraz ikasitakoak txikitatik, oso pertsona egokiak direlako alaseko artikuluak egiteko. Eta uste dut gainera euren ikaskuntzarako eta euren jakintza bai akademikoa zein informatikarako oso lagungarria delako. Sariak lau kategoriatan banatu dira eta kategoria bakoitzeko bi sari. Balorazio batzordeak hainbat irizpide izan ditu kontuan sariak banatzeko orduan. Besteak beste euskararen txukutasuna, lanen edukia eta multimedia baliabideen erabilera. Horretaz gain, unibertsitateko jakintza gaiteztuak direnez, lanen biltegi bat sortzea nahi da, ikasle guztiek kalitatezko informazioa izan dezaten. Hala, osasun zientziak alorrean Iñigo Romero eta Amaia Iribarren izan dira sarituak. Natur zientzietan Adrian Llorente eta berriz ere Iñigo Romero. Gizarte zientzietan Aitor Gorrotxategi eta teknika eta teknologia atalean, Jon del Olmo eta Naroa Sasieta izan dira aurtengo irabazleak. Suposatzen du lan ona egintako rekompensa bat batetik eta bestetik aukera bat gukiten dugun lana kanpo atera eta euskeraz ateratzeko eta beste jende guztie gure inguruan dagoen jende guztiari ikustarazteko egin daitekeela intentzioekin eta lan eta. Lehenengo bot gehiago jarri, hori oso gara eta ni boten aldekoa naiz. Badakit artikulu motzak direla eta agar, baina bueno, gero egin behar dena da gizarteratu. Gizarteratu, baina maila askoz ere garrantzitsuago batean, eta bueno, hortan dabiltza Eusko Jaurlaritzatik okerzuagin banago artikulu gehiago ekartzeko era automatiko batean, baina egin behar dena da ikastoletan sartu, eskoletan ezagutu, unibertsitate mailako jendeak ere bai artikuluak egin izan. Adibidez, txapelketa da ziurrenik unibertsitateen mailako artikulak erakartzeko erarik onena, bai, baina iritsi behar da guzti, eta euskarazko irakasleek animatu lan bat egin beharrean, egin zatzu artikulu bat Wikipedian, dagoeneko egiten dute batzu. Hor dago sari gehiago eta ber nienteatzen izen, eta animatzea jendia eta gioza gehiago ingo dira, eta uste biharko unean beste izkuntza batzuna aina ingo diala Wikipedia. Iñaki Ugartebururen omenezko sari banaketa honetan bere zenideak izan dira eta oso pozik azaldu dira. Nik arreba bezala familiaren ikuspegitik ikusita baloratzen duen eta dut Iñaki eta irakasle bezala nik azpimarratuko nuena zan bere berotasuna, bai ikasleekin eta irakasleekin, bere lanean eta lanetik kanpo eta baita ere bere osoko eskuzabaltasuna. Sari honi buruz berak eskertuko zuen bihotze segurazki. Beraz, berak bere buruaren zako alakorik ez proposatuko, bideratuko ez alakorik egingo. Berak pertsona sumea zen batez ere. Baina nik badakite beratzera sartzen zanean alako edo sariak edo eskerronak edo jasotzen zituenean zengolako arre sentitzen zen bere buruarekin eta ze pozik sentitzen zen eta bueno, guri be postasun hori normalian transmititzen zigun eta...
Iñaki Ugarteburuzariei esker, Euskarazko Wikipedia indartzen goaz.